Kaixo, kaixo! Lurra esnatzen ari zaigu eta udaberria geroz eta hurbilago daukagu. Baina udaberria iritsi aurretik oraindik edatzen zaigu ospakizun garrantzitsu bat Arane. Inauteriak! Eta inauteriekin batera, Blaitu miluzteko lehiaketa berria daukagu. Oraingo honetan, otsailaren 24tik 28ra izango dira entrenamendu saioak. Eta final handia martxoaren 2an izango da Zaldunita egunean. Zaldunita? Bai, horrela esaten diote Tolosan inauteritako igandeari. Baina zein izango da saria? Urruñako Wow Parkera joateko etxeko guztientzat sarrerak zozketatuko ditugu. Finalean parte hartzen duzuen guztion artean. Sari bikaina, baina badakizue saria eskuratu nahi baduzue derrigorrezkoa dela jokalariaren izena bizena jartzea. Ez ahaztu, izena eta bizena. Eta bitartean, ETV-ko miluzte saioak ikusi ditzazkegu. Oso ondo etorriko zaizkigu entrenatzeko. Bueno, gaurko besterik ez. Gozatu euskararekin eta euskaraz familia giroan. Eta ez ahaztu, Blaitu minainak eta guzti euskaraz. Agur!